Bueno, alain, Eixer taldeko kirol zuzendaria, urte berria, eta iazkoa berdintzeko behintzat asmoarekin, Ba bai, egiz esan aurreko urtean oso denboraldi hasiera oso ona egin duen, eta uste dut taldea mantendu dugula aurten, orduan esperantza daukagula behintzat aurreko urtekoa berdintzeko edo hobetzeko. Trujillok aurrera posoa eman behar du, supongo. Ba bai, eman zuen aurreko urtean eta nik uste dut aurtengoa konfirmazioa izan behar dela. Egiza da sentsazio oso onak izan ditugula oin arte eta espero. Eta badaukagu taldean beste txerrindolari batzuk pentsatzen dugula aurrera pasu bat eman aldabilena bai. Nola planteatu edo diseinatu duzu aurtengo denboraldia? Iaz oso fuerte hasi zinaten, baina gero agondatu behar da irailera arte. Bai, gaurko urtea bai sentsazio berdinekin hasi. Nahi duguna da oso ondo hasi, lehiatzen hasi eta lehengo lasterketetan aurpegia emon. Eta gero ikusiko joango gara ajustatzen denboraldi osoan zehar. Egutegiari dagokionez, beti saiatzen zarete Euskal Herrikoa oinarri hartuta kanpora begira egoten. Bai, aurten Kopa Espainia gaitxago egingo ditugu, aurreko urtean 3 egin ginuzan, aurten 6 egingo ditugu, taldia luzatu egin dugu, 19 korredore ditugu, eta egin ditugun fitxaketa barrizak lehen urtekoak sentsazio oso honekin etorri dira taldera, hasi pentsatzen dugu aurrera pauso bat eman beharko dugula. Iñaki Trujillon izena aipatu dugu, zein gehiago izan behar dugu hor egiz jota? Bueno, nik uste dut gaurko favorito nagusien multzoan sartu aldogula Aritza Zurmendi, aurreko urtean 3. izauena, Marcos Merino, Eder Moreno, Aimar Gorriño Berazkoa, nik uste dut aurrera pauso bat eman behar dutela, Urko Bidal ere ekarri dugu taldera, orako lasterketan laguntza ikaragarria eman aldozkuna eta bigarren urteko esperientzia bat eman aldozkuna, eta lehenengo urtekoak egiza esan oso fuerte datoz, zeran moldatzen diren. Iñaki Trujillo, Eixer taldeko txirrinduaria, iaz dagoeneko sorpresa eman zenuen, bigaraipen lortuta, beraz aurten dana ondo bidean joan da, ez zenuke sorpresarik eman behar, sekaso sorpresa gauza txarrera jungo balira. Bai, hori da, aurtengo helburua pasen urteko maila ematea izango da, eta ia regulartasun handiago bat eukitzea, eta hori. Taldearen dinamikak jarraituko du, talde egonkorra dakazue, baina aurpegi berriarekin beti ere, gero eta lehiakorragoak izateko. Bai, gazte asko hartu dituzte eta maila asko igo da, batez ere erdiko maila. Eta, pasen urteko maila berreskuratzea izango da helburu nagusia, eta gero biharren maila baten aurrera gogotea. Zer nolako dinamika izan nahi duzu zuk lasterketetan, supongo lehian egotea, baina ze lasterketa motari begira, nora begira zaude? Beti esaten dudan bezala, batez ere Bizkaiko lasterketak dira gehien gustatzen zaizkidanak, hasi que horiek izango dira niretzat importantenak. Eta gero apur bat Euskaldun torneoko lasterketei begira nahiko ondo moldatzen naiz, eta Espainiako kopetan pasan urtean asko kostatu zitzaizki dela, maila ere bai apur bat igotzea. Regulartasuna mantentzea gakoa izaten da, eta urte osoan zehar hor burua erakusten izatea. Bai, hori da, azkenean profesional mailera salto egitea oso zaila da, baina regulartasuna lortzen baduzu eta horrean bazaude, helburu polita izan daiteke. Eta zure helburu nagusia, non dakazu egutegiko marka gorria? Ordu lizen beti bezala. Aritza Zurmendi denboraldi berria eta jarraitzen duzu, Eixer taldean nire sartu zizuten eta jarraitzeko moduko urtea izan zen, ez? Bai, egia esan lehenengo urtea taldean eta oso pozik, hasi que beste urte bat egiteko gogotsu eta aurrera pausu bat emoteko taldea gaz eta abezen ataratzen den urtea. Zer planteatu duzu aurten? Aldaketa berri bat, Kopa Espainia apur bat gehiago korrituko dugu, kanporatarako gara. Ikusi genuen pasan urtean, esprinetan postu onak lortzeko aukera genuela, orduan aurten aprobetxatuko dugu horrelako karrerak sartzeko, eta plantilla nik uste dut nahiko kompletoago eta handiagoa dekogula, orduan karrera gehiagotan abarkatu aldogula uste dugu. Lasterketa gehiago eta batez ere lasterketa hobeagoak zuen maila igotzeko. Hori da, batez ere, perfil desberdinetakoak, Euskadin, perfil antzekoa izaten da beti, eta, Kopa Espainia lauago eta, beste desberdin korritzen den karrera batzuk ere sartuko dugu, así que, apur bat barietate gehiago kitzeko. Txirrindulari azkarrak dituzte, beraz beti, amaierako sprint horri begira gaurzu mailan, baina gero badago lasterketak, zuek bezalako txirrindulariak, zenbait mendaten pesa ditazkezuela, hor lehiak izateko. Bai, hori da, beti, helburua
forman ondo egotea da, eta bueno, beti alik eta portu gehien pasatzen badoguz, ba, aukera asko kitxa. Orduan, bueno, lauak diren karrerak aprobetxatu behar direz, eta gero nivela hobetu batez gorantz, aukera gero eta gehiago kitzeko urtean zehar. Sortean. Eskerrik asko.